Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Bueno, kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Gaur mikrofonoak Marrumatik atera ditugu eta Zurriolako hondartzara etorri gara. Gauza da, Donostiar guztiok daukagula oso presente itsasoa, izan ikusten dugulako, entzuten dugulako edo zein kaletan usaintzen dugulako. Baina grostarrak bereziki ohituta gaude itsasoan dauden fauna hori ikustea, surflariak. Eta egia esan jakinda gure elkarte lagun batzuk 25 urte betetzen dituztela eta gainean Groseko jaien oso parte garrantzitsua direla, esan genuen, aukera ezin dugu galdu eta ona etorri gera, mikrofonoak hartu eta Zurriolako hondartzara etorri gera. Ez genekien itsasora begira jarri edo gaurko gaiarei grabatzen jarri eta hemen gaude, ongi etorriak solasaldi berri batetara. Marruma Kulturala. Esan bezala, kaixo, ongi etorriak, kaixo neko. Kaixo, gu gara ongi etorriak hemen, zuen etxera etorri gara. Eta, hasi nahi genuke aurkezten, non gaude, zer da hau? Hemen ikusten dezutena, hau da, Udaran Groseko indarrak jartzen duen udalako txiringitoa, hau ekainaren batetikan irailaren 30 arte luzatzen da, hemen egoten da osoan zehar. Eta, ikusten dezutena, hemen kontainer txiki hortan edo hor dakagu barra, eta edaria eta jatekoa baino pikoteatzeko txutxeriren bat ere eskaintzen dugu, eta gero terraza zabalau, etorri nahi dunak hemen hondartza ondoan zeozer hartu, zeozer jateko aukera izan dezen. Bale, hasieratik hasi beharko genuke, zer da Groseko indarra? Groseko indarra da surf elkarte bat, ezta? Gure helburu nagusia da surfa bultzatzea eta surfa praktikatu nahi dutenei azpiegitura txukunak eskaintzea. Horretarako sortu zen elkartea, orain dela 25 urte. Baino, elkartea izateaz aparte, edo esan dezakegu, elkartearen baitan, badagode baita ere beste zutabe garrantzitsu batzuk, ez? Bata da surf eskola, ikastorak ematen dituena, ikastorak eskaintzen dituena, hasiberrientzako, baina ez bakarrik hasiberrientzako, baizik eta, hasiberrietatik hasi eta maila nahiko altuan dabiltzen surflarientzako ikastaroak eta formakuntza entrenamenduak eskaintzen dituena, surf eskola, eta gero bestalde batetik beste zutabe garrantzitsu bada da, guantxa aipatu duguna, hemen udalako txiringito hau, ez? Zu egon zinean hemen orain dela 25 urte, hau dena sortzen da? Ez, ni orain dela 25 urte, bain baino desente gazte baritzan. Eta, hondartzan eta hori, orduan orain dela 25 urte, berrita lau dauzkat, orain dela zenbat izango nituen orduan, emeretzi, ezta? Kalkulak ez baiate faiatzen, hondartzan eta surfeatzen eta baina elkartaren sorreran eta ez. Gero elkarta sortuta hartu urte batzutara, orduan baina hasieratik ez. Eta justo beste, pixkat kuriosatzen elkarrizketa hau prestatzeko, jakindet, Groseko indarra izena leku jakin batetatik badatorrela. Hori bai, esatzen zu, orduan sortu zanean ni horrez nego, baina, historia badakit pixkatez nola sortu zen, elkartea nola sortu zen, eta ze testu ingurutan, eta orduan izenari dagokionean, badaka historiatxo bat, ez, hor, izena proposatu zuen horrek, badirudi beraitonak Espainiako Gerra Zibilean parte hartu zuela, Eusko Gudaroste batean, eta Gudaroste horrek izena omen zuen Eusko Indarra. Eta orduan, referentzia hortatik tiraka, edo, pixkatitz joko horretatik tiraka, proposatu zuten, edo ideia bezala atazan Groseko indarra, ez da, elkartera izena jartzea, eta jendeari gustatu zitzaion, eta gaur arte. Gainar ondo enkajatzen dula, itsasoaren gaiarekin, olatuekin, eta horrela indarra gai polita du. Zuek ere, ezakit, gauza ezberdinak antolatzen dituzue, 25 urte gainean ikuste kamiseta jantzita daukezula, 25 urte betetze dituzue, eta gainean aurten bereziki gauza ezberdinak antolatu dituzuela, kamisetan atzekaldean jartzen dizu, baina zer antolatu zetuten, handela ia bete eskaz? Hasieratik guain dela ia antolatu genuen lehenengo ekimena izan zen, guain hemen
txiringitoa jarrita dago, eta ez da ikusten, baina txiringitoan atzean mural bat dago, jartzen dura Groseko Indarrak 25 urte, eta segi aurrera ordun. Lehenengo ekimen txikia da hori izan zen, bazkidei deialdi egin genien, eta hemen, pixkat elkarlanean, bazkideak bilduta, egin genuen mural honen margoketa egin genuen, eta orduan muralaren egitearekin batera, musika pixkat, eta jateko eta dateko ere euki genuen hemen. Amaiketako antzeko bat egin genuen. Gero, joain dela, izan zen hori surfatroia antolatu genuen, Ekainaren 22. Ekainaren 22, igandearekin antolatu genuen, eta, 25. urte horrenaren arira, nahi genuen horrelako ekimen pixkat ireki bat, eta jendea bilduko zuen antolatzea, eta ordun okurritu zitzaigun, hori da ekainaren 22 egin genuna, hemen Hondartzatikan porturaino surfeko taulan gainean, edo stand-up padel izena duten taula horien gainean, stand-up padela da zuti juten zean eta erremo batekin, mendikan eta kairaino itxaste arkaldia egitea, eta gero kaitik onera bueltatu ginen korrika. Bi ibilbide egon zian, hori izan zen luzea, eta ibilbide motza izan zen mendikatera, Sabueseko iskina honetatik esan nahi dut, eta espigoiraino, eta gero espigoitek berriro, hemen justo hemen gure elkarte gainean dagoen beste paseo zati honetara korrika buelta egitea. Hori ekainaren 22 egin genuen. Gero, urrena litzateke, zipotzetan, jaietan egiten duguna, urtero antolatzen dugu, zipotz jaien baitan antolatzen dugu urtero gure elkarteren eguna, hori da, larun batean, aurtenek uztailaren 19an tokatuko dana, eta orduan uztailaren 19ko horri, pixkat 25. urte horrenaren kutsu hori emango diogu baitare. Saiatu geha, ariketa egitara utxukunena, ariketa egitara potenten antolatzen, eta gero, gero egunean zehar, 25 urte betetzen ditugula ere, horri ere referentzia eta hori ere presente egongo da. Kontatu daiteke zuek ukiko dezuen egitaragua, edo oraindik alotzen, no? Ekainaren 19, uztailaren 19, larun batean egingo dugun egitaragua zehazki izango da goizean 10:00 ordu bat aterditara surf ginkana bat egingo dugu. Surf ginkana bat eta azkenean, surfarekin lotutako jolasak, modu ludiko batean, ez bakarrik uretara sartu eta olatuak hartu bere utxan, baizik eta lehen urtean adibidez, altxorraren bila jokuarekin eta bizkan astu genuen, eta momentu batean uretara sartu hartziren, eta gero uretatik atera, eta hainbat froga bilatu, eta orduan, surf ginkana izena jartzen diogu, ez delako olatuak hartzea soilik, baiz eta jokuekin eta lagundutako borrelako ekimen bat, ez da? Eta aurten ez dakigu zehazki nola izango den, ze justo gainak gaur atxaldan dakago bilera hori antolatzeko, baina, ezaugarri edo pixkat estilo hortan izango da. Gero eguerdian paella da, Oikoa, urtero paella egiten duguna. Paella da bazkariaren ostean, seguraski zehozer egingo dugu baitare, 25. urte horrenarekin lotuta. Eginean pentsatzen ez dakit, igual bingo jolasa edo horrelako zehozer, eta 25. urte horrenarekin lotzea. Eta gero, atxaldean musika emanaldia dauzkagu. Lehenengo musika emanaldia izango da okerrez bari marago buru zain naiz, baino izango nuke dela lauterditatik 6. Goiz. Lauterditatik 6 inguru hortan. Kantu kolorekoak etorriko dira umeentzako minidisko bat antolatzea. Eta gero 6tatik 8 DJ berezi bat baita ere, eta daka montatuta historia berezi bat, bakarro batekin, eta ibiltaria da, eta etxafogoak ere botatzea ditu, eta su artifizialak, eta nahiko gauza berezia, ikusgarria. Hori izango litzateke 6tatik 8, eta gero ja 9tatik ordu bat eta kontzertuak. Kontzertuak 4 talde egongo dira, lehenengo taldea Loidis izena dakatenak, hemen gure bazkiak diren bigaztetxo, kantuak egiten dituztena, beraien kanturen bat badakate, gero bersioren bat egiten dutena baitare. Gero What You Way izeneko talde bat, bersioak egiten dituztenak baitare inglesez, eta inglesez ideik ez dakate, horrati dakate izena What You Way. Baina, entzuten dituzunean, ematen du letra benetan badakitela. Inglese kutsua ematen diote, What You Way horri, eta 3. taldea izango da Glory Hole, zena duena. Hemen bazkide batzuk osatutako ere, ezagutzen duzu? Bai, mitikoa dira, gainean uste diska grabatu zutela txustarekin, gure soinu teknikariakin. Bai, horiek baitare,
Eta gero azkenengo taldea izango da Txiltxoko. Oihartzungo talde bat, gaur egungo bizkat gazten artean hainbesteko arrakasta daukan musika estilo hori, rap, trap, o ez dakit niegia esan hor pixka kaldu iten naiz baino. Hori Sagueseko esplanadan izango da? Ez, hori dena hementxe. Hemen jartzen dugu, Groseko festetan hemen jartzen dugu estenatoki txiki bat, hemen iskina hontan. Eta, estenatoki horren gainean izaten dira kontzertu guztiak. Gero goian, hemen justoko elkarteren gaian geratzen den goiko pasealeko hortan jartzen dugu karpa bat eta horre egiten da guerdiko bazkaria. Baina gainontzeko kontu guztiak, ondartzan, surf jinkana ondartzan egiten da, eta gero musika emanaldi guztiak, hemen terraza hontan, eta DJ ibiltaiarekin momenturen batean agian Sabuesera igoko garela, pixka festa giroa Sabuesera zabaltzeko, baina hemen inguruan izango da dena. Zeora, pixkat surfaz aritu gara, pixkat Groseko indarra, baina bai, ez dakit banandu, baina bai esplikatu barke genukela, dala bai elkarte bat, bai surf eskola bat, elkartearen baloreak eta hori dena, nola sortu zen eta nola... Lehen aipatu dizudan bezala, hoxe ez, azkenan gure helburu nagusia bai da surfa bultzatzea eta surfa praktikatu nahi dutenei, instalazio eta azpiegitura txukun batzuk eskaintzea, bere garaian duela 25 urte elkartea sortu zenean, helburu horrekin sortu zen. Baina gero, argi dakaguna da, surf elkarte bat garela, eta hori bultzatu nahi dugula, helburu hori bultzatu nahi ditugula, baina ez edo nola. Azkenean, pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela surfa balore aurrerakoien ikuspuntu batetik bultzatzea. Balore aurrerakoietaz hitz egiten duguna, azkenean, zerrenda oso luzea, zerrenda maigabea izan daiteke, ezta? Hainbat gauza daude, edo gauza pila bat daude ikuspuntu horretatik bultzatu daitezkena, baina guretzako nahiko nabarmenak diren batzuk badaude, ez? Euskaltzaletasuna dela, parekidetasuna dela, parte hartzera dela, inklusioa dela, naturalen errespetua zaintza dela, elkartasuna dela, eta ezta. Eta batez ere, balore aurrerako joiek bultzatzea bezain garrantzitsua da guretzako, azkenean gure surferkartea ez izatea kirolera soilik mugatzen den elkarte bat. Guk pentsatzen dugulako eta sentitzen dugulako, azkenean gure gizartean parte garela, gure gizartean txertatuta gaudela, inguratzen gaituen jendartearekin lotura estuan mantendu nahi ditugula. Eta beraz, inguratzen gaituen gizartearen kezka eta erronkak maila baten gure egiten ditugu, ezta? Eta horregon daitezken hainbat esfortzu kolektibo, hainbat eremutan, hainbat jarrera eta hainbat balore bultzatzeko, hor baita ere guk gure ekarpen edo gure ondarrare txikia jarri nahi dugulako, ez da. Eta gainean elkarte izanik, ezaten enpresa bat, ez zaudetela etekin ekonomikoaren bilaketa hortan, Zurriola ondartza hontan hainbeste ikusi ditugun enpresak eta bar. Esan gego nuke azkenean, gure elkarteak baditu berezitasun batzuk eta guretzako azpimarragarrienak 3 liratezke, ez? Alde batetik, elkartea garen einean irabazi asmorik gabeko elkartea garela. Eta horrek esan nahi duna da, lortzen ditugun edo sortzen dugun aberastasun guztia inbertitzen dugula, alde batetikan gure azpigiturak alde batetikan dauzkagun langileen baldintzako betzen, beste alde batetikan eskaintzen dugun zerbitzua bai bazkidei eta baita ere gure elkartera etortzen direnei ikastaro bila dena dalakoa, eskaintzen dugun zerbitzu guzti hori ahalik eta kalitate handienekoa izateko. Eta gero azkenik gure aberastasuna inbertitzen dugu gure egitasmoan, ez? Eta egitasmoa ulertuta, guantxa aipatu dugun horretatik, ez? Surfa bultzatzea aparte, edo surfa bultzatzearekin batera, nahi dugula bultzatu, hain zuzen ere surfa balore aurrerakoi batzuen ikuspuntutik, eta horrek eramaten gaitu urteko momentu askotan hainbat gauzetan parte hartzera, ez? Izan korrikaren alde, edo hain dela ez asko gertatu zitzaigun bezala, Palestinarekiko elkartasun dinamika batean, eta inklusioaren aldetikan ere, edo parekitasun aldetikan ere, hainbat kolaborazio ditugu, ez? Emakume surflarirekin, edo Euskadi surfadirekin, edo Alkoholikos Anonimos elkartearekin, eta orduan, gure sortzen duguna aberastasuna, egitasmo, ez, orokor horretan, adarra ezberdina dituenak, baina egitasmo hori aurrera eramateko ere inbertitzen dugu, ez? Bi meloi ikuste ditut hemen, batetik, egia da, harritu ninduela batez ere azkeneko, Palestinaren inguruko sortu zen olatu horrekin World Surf Leagueekin lanean ari zaretela, eta ez dakit
Harritu ninduen pila bat, nola lanketa txiki batetik, auzo batetik sortuta, Bai. oso parekide ikusten dut Groseko xaketaldearekin, Bai. non internazionalki oso baloratua den, eta nola iristen da horrelako elkarlan bat, Bai, bueno, a ber, esan behar dago, gu maila onartu behar dakagu gauza askotan, edo gauza batzutan egia esan privilegiatu batzuk garela, eta testu inguruak horrela tokatuta garela privilegiatuak. Azkenean, bere garaian duela 25 urte hemen hainbat surfista elkartu zirenean, surfeko elkarte bat sortzeko, gogoratu beharra dago, bere garaian ez, duela 25 urte igual pixka lentxego, hemengo Groseko hondartzak beste itxura bat zeukala, eta hemen udaletxeak erabaki hartu zela guztia remodelatzeko, birmoldatzeko, pasea luzatu zuten, hondartza luzatu zuten, eta kontu guztia, ez? Eta ordun, birmoldaketa horren testu inguruan sortu zen iniziatiba hori elkarte bat sortzeko, eta azkenean elkarte bat edo azpigiturak lagatzea lortu zenean, ikusi besterik ez dago, dauzkagon azpigiturak nun dauden, ez? Eta hori privilegio handi bada. Gure egoera oso ezberdina izango litzateke, hemen egon beharrean, nizera dakit, txofreko arkupetako lokal baten egongo bagina, ez? Honek azkenean ematen digu, txoko honek azkenean ematen digu sekulako ikusgarritasuna, eta ikusgarritasuna aparte ematen diguna da kriston aukera gure dinamikak hondartzan eragina eukitzeko, eta gero, txapelketataz ari garela, edozen txapelketa antolatzen dela, gure azpegiturak txapelketa horiek bultzatzeko eta laguntzeko aukera ere ematea, ezta? Orduan, Groseko hondartzan antolatzen diren txapelketa guztiak pentsatzen ari nahi salbuespenen bat, baina ez zait okurritzen. Esango nuke txapelketa guztiak hementxe egiten diala, salbueseko izkina hontan, azkenean olatuak hartzeko baldintzarik aproposenak eta txapelketak antolatzeko baldintzarik aproposenak hemen ematen direlako, eta gure elkartea justo parean dago, eta txapelketetarako azpigitura normalean elkartearen gainean jartzen dira. Orduan, txapelketak antolatzen direna normalean jendeak gure gana etortzen da laguntza eske. Eta guk zentzu horretan, beti ateak zabalik eukitzen ditugu. Beti ateak zabalik eukitzen ditugu, lehen aipatu dizuen perspektiba horretatik, ezta? Surfa eta balore aurrerakoia bultzatzen dituen edonor, gure etxean ongi etorria dalako, are gehiago, gure azpigiturak ere horren zerbitzura jartzeko pres gaudelako. Eta orduan, txapelketa internazionalekin beste, txapelketa internazionalari ez genuen guk antolatu, txapelketa hori antolatzeko lanetan beste antolatzaile lokal batzuk ibili ziren, mundu mailako zirkuitoko proba bat lortu zuten onera ekartzea, eta onera ekartzea lortu zutenean, guri eskatu ziguten laguntza edo proposatu ziguten bertan kolaboratzea, eta guk hasiera batean baiozko eman genuen dudik gabe. Gero Israeldar surflariak etorriko ziela jakin zenuten arte, eta hor egia da, ez dakit, internazionalki ez dakit, baina estatu mailan bai egunkari ezberdinak eta hoi hartzuna eman ziotela zuen erabaki horri esateko ez gu sentitze, baina nos bajamos el carro. Azkenean lotuta dago lehen aipatzen izunarekin, surfa bultzatu nahi dugu, baina balore jakin batzuen ikuspuntutik, eta gaur egun Gazan gertatzen ari den genozidioarekin, ikusi genuenean bapatean txapelketa internazional horretan 20 parte hartzaile israeldatzo dela, gainera proportzioan parte hartu behar zuten parte hartzaile kopura ikusita proportzio oso altua zen, barabaki genuen txapelketan ez parte hartzea bi arrazoiren gatik. Alde batetik ikusten genuelako egoera horrek arriskua suposatu zezakeela, ze gauden testu inguruan egonda, 20 israeldar parte hartzera etortzea, eta 20 israeldar bere sekito guztiarekin, aurkitu gintezken derrepente hemen 100 pertsonarekin, eta gainera normalean israeldarrak, bidaiatzen dutenan gaur egun dagoen testu inguruarekin, normalean segurtasunarekin eta bidaiatzen dute, eta horrek suposatu zitazken istiluekin, hemen dagoen sensibilizazioa kontutan hartuta, ez? Hori batetikan, eta gero bestetikan hori bezain garrantzitsua ala gehiago, sinpleki egoera horretan ez ginela gustora sentitzen, ez ginela ongi sentitzen, guretzako argi dagoelako Israelek Palestinan egiten ari dana genozidio hutsa dela, eta horren aurrean gure esku dauden
bitarteko guztiak edo bai, gure esku dagoen guztia egin beharrean gaudela, genozidio hori lehenbailen gelditzeko, ez? Eta gainera ikusten genuen, gainera ez dela bakarrik gure iniziatiba bat edo gure pentsamendu edo jarrera bat, baizik eta gainera bizi garela hiri batean nun palestinaren aldeko jarrera eta sentimendua edo sentsibilizazioa ikaragarria den, maila instituzionalan ere bere isla daukan, ze duela urte bete udaletxean onartu zuten deklarazio instituzional bat genozidioa salatzen zuena, gaitzesten zuena, eta ez bakarrik gaitzetsi, baizik eta gainera modu oso gogorrean kritikatzen zuena Israelen jarrera, eta gainera deitzen zuena publikoki Israeldar enpresa, instituzio eta barrekiko lotura moztera. Orduan, testu inguru horretan pentsatzen genuen eta gure erabakia honena izan behar zuela txapelketan ez parte hartzea eta txapelketako antolatzaileei mezu hori heleraztea, esate daizue, honera zatozte txapelketa bat antolatzera oso ongi iruditzen zaigu, baina kontutan hartu behar dezute ze hiritara zatozten, ze testu ingurutara zatozten, hemen Palestinarekiko sensibilizazio oso handia da, badaukagu gainera, udaletxeak gainera jaso du hiritarren sensibilizazio hori edo sentimendu hori deklarazio instituzional batean, eta ez dauka esan kata ez bururik, batean txapelketa bat antolatzea, eta 20 israeldarrek hemen normaltasun osoz parte hartzea, eta beraz, esan genuen, baldintza horietan ez geundela prest kolaboratzeko. Bai, gaina ni uste hiritar askori pasazitzaigula bapaten notizia atera zenean, esate, ez dut sinisten. Osea, Donostira eta gaina Groseko surfindarra hemengoa izan gabe ez jakinda zuen baloreak eta esate, zea raro, hor egun batetara atea zuen, ez barkatu, baina gu hemen parte ez dugu hartuko eta komentarioren bat salbu babesa izan da euneko. Bai, ez, jaso ditugun, bazkideen partetik jaso genituen edo jaso egun feedbacka eta komentario guztia positiboak izan dira. Gero kontua da azkenean erabakia egun batetik besterakoa izan zen eta elkarte bat garen enean eta elkarte dinamika indartsu bat eta osasuntsu bat mantentzeko saiakera egiten dugun enean, gure erabaki guztiak eta gure ekimen guztiak bazkideekin konpartitzen saiatzen gera eta erabakiak alden enean adostasunen hartzen. Horrelako egoeretan azkenean erabakiak hartu behar dituzu egun batetik bestera eta beraz eraginkortasuna ikuspuntutik ezin dezu batzar orokor bat antolatu eta guantxe bertan elkarteko zuzendaritza batzordea osatzen dugunok hartu behar izan genuen erabaki hori, ez? Bueno, zorionez bazkideen partetik erabakia oso ondo hartua izan zen, jaso ditugun iritzi guztiak eta feedbackak positiboak izan dira. Ez horrela, hondartzan izan ditugun beste komentario batzu, jende batek bai gure erabakia kritikatu duela eta orduan politikaren aurretikan Kirola jarri behar. Kirola bai eta politika ez. Kirola bai eta politika ez. Zerikusirik izango ez balute bezala. Zerikusirik izango ez balute bezala, eta jende asko ere bai, jende asko ez barkatu, jende gutxi, baina baten batek bai baitare azpimarratuz parte hartzera zetozen gazteak agian genozidioaren kontra dela eta gerrarekin zerikusirik ez daukatela, eta orduan kalteara egiten ari ginela merezi ez zuen norbaiti, eta bar, ez da. Eta, ez dakit, horren aurrean egia esan gauzak oso argi ikusten ditugu. Alde batetik, kirola eta politika nahastu barrez den argumentu horri zentzu handirik ez diogu ikusten, ze azkenean politika gure bizitzako eremu guztiak arautu eta mugatzen ditu, kirola barne. Eta beraz hartzen ditugun erabakiak horrekin lotuta daude guztiak eta guk kontzienteki elkartan hartzen ditugun erabakiak ikuspuntu nahi balin badezu, ikuspuntu jakin batetik eta balore jakin batzu bultzatuz hartu nahi ditugu eta hartzen jarraituko dugu dudik gabe. Hori politika egitea den edo, ez dakit, bakoitza baloratu dezala, baina guk horrez dugu inolako kontrasanik ikusten, are gehiago bertutea bestik ez dizkio gorri ikusten zeren eta pentsatzen dugu kontzienteki ez balin badituzu, hainbat balore bultzatzen inkontzienteki beste batzu bultzatutu dituzula, eta gainean inkontzienteki egiten dezuna normalean kalterako izaten da, norberaren kalterako eta inguratzen zaitun jendean kalterako, eta beraz guk kontzienteki balore batzu bultzatu nahi ditugu. Hori batetik, eta gero bestetik kalteak eragitearen ikuspuntutik, esatezu, kalteak parte hartzaileei batetik kontutan hartu behar da, israeldarrak zoritxarrez Palestinako kontuarekin oso juligana diala,
Ez gara aritze egiten gizarte hippie batetaz nun gehiengoa dago bakearen alde eta gerraren kontra. Okupazio estrategia horretan aktiboki parte hartzen dute, zerbitzu militarra egiten dute oso gazte eta zerbitzu militarra egiten dute gaina gerra egoera batean jendea tirokatuz, palestinarra tirokatuz. Ez duenak horretan parte hartu nahi, herrialdetik ies egin beharra daka eta gainera kriston arazoak izaten dituzte. Eta gero horretaz aparte esatezu, bueno, lehiakideren bat agian ez dago bere estatuak egiten duenaren kontra, gobernuak egiten duenaren kontra, gonbidatzen ditugu horrelako goran dauden guztiak publikoki salatzera eta publikoki salatzen duen pertsona horok gure etxean ongi etorri izango da. Baina testu inguru horretan ezin deguna da inolako iniziatibarik ez hartu norbaitik kalterik egingo diolakoan. Zeren bestela logika hori aplikatuko bagenu, mundu honetan protestarik ez genuk egingo. Edozein protesta egiten degula, nik dakidala 189an kalteak edo molestiak eragiten dituzu, ezta? Osea, manifestazioak egiten direnan bulebarrean ere, lanera dijoaztenak edo lanetik datoztenak ero zopatzen dituzu, eta bueno, horregoten zera kotxean sartuta manifestazioa pasatzen den bitartean, eta orduan ikustet momentu honetan lehentasuna dela genozidarekin amaitzea eta hor sortu daitezken gainontzeko kontraesan txiki horiek nahi baldin badezu asumitu beharra dagoela, ze lehentasuna beste nun bai dago, ez. Gainera, horrelako komentarioak egite dituzten pertsonak ahazten dutela gauza bat, Israel zuriketa hortan kirolari asko ordaintzen dizkietela bidaiak eta abar, erresten dutela hori, orduan gazte horiek ideia hori izango ez balute ere, zuriketa horren instrumentu dira. Zuriketa horren instrumentu bilakatzen dira eta onartzen dute. Orduan ez dira erabat inozenteak. Bai, guztiz ados, ikuspuntu rondekin, eta gero gaina horrek soluzio erresa daka. Eta da, genozidaren aurka baldin badaude esan dezatela. Zoritxarrez bizi dira gerra egoera bat eta genozide egoera bat ematen ari den estatu batean, eta benetan egoera horrek beraiei ere iguina sortzen baldin badie, adierazi dezatela, ez? Adierazi dezatela, eta ez daukagu inolako problemarik Israeletik datorren edonor hemen gure hondartzan hartzeko. Baina gaur egun dago testu inguruan genozidoaren kontrako gestu minimoren bat egin beharrean dago, guztiok esfortzu bat egiten ari garelako genozidia lehenbailen amaitzeko, ez da. Zorionak ausardi horregatik. Eta ere bai, lehen aipatu dituzu, badituzuela elkarlan batzuk, saretan investigatzen egon nintzen bitartean ikusten nuela proiektu hombrerekin elkarlanean egon zatela, Alkoholikos Anonimos esan duzu. Hoi, elkarlan horiek nola sortzen dira edo proposamena dira? Ez azkenean da, lehen aipatzen dizun ikuspuntu horretatik, ez da. Surfa bultzatu nahi dugu eta bultzatzen dugu balora aurrerako joien ikuspuntutik, eta beraz surfa eta balore aurrerakoiak bultzatu nahi dituenak edo balore aurrerakoiak surfaren bidez bultzatu nahi dituen guztiak Groseko indarraren ateak zabal-zabali dazka. Gure elkarteak zorionez ala zoritxarrez dituen bazkideak hartu ditzazke eta ez gehiago. Instalazioak eta azpiegitura mugatuak dira, hemen ezin ditugu nahi bezain beste bazkide eduki. Eta bestalde batetik zorionez ere esaten ez, bestela dauzkagunekin gestio eta lan asko ematen digu. Beraz, hoxe ez, lekua mugatua dira, baina, bai argi utzi nahiko genukena da, eta guain gainera 25 urte betetzen ditugula kontutan hartuta, baina argi utzi nahi genukena da, azkenan gure azpiegiturak nahi degula mesede egitea ez bakarrik elkartearen bazkide direnei, baizik eta gure filosofiarekin eta gure ikuspuntuarekin bat egiten duten elkarte eta normanako guztiei. Orduan, kolaborazioak logika horretan eta kolaborazioak norabide horretan kokatzen dira, ez? Badaude hainbat elkarte inklusioaren alde lan egiten dutenak eta surfa erabiltzen dutenak gizarte esklusioaren kontra borrokatzeko, izan daitezken bezala Alkoholikos Anonimos, izan daiteken bezala beste elkarte bat izan duela Euskadi Surfari, hor esklusio egoeran edo esklusio arriskuan egon daitezken etorkinak direla edo egoera sozioekonomikoaren gatik arrisku egoeran dauden horiek bakartzen dituztenak eta modu horretan pixkat hori borrokatzen saiatzen direnak,
gure azpiegiturak beraien mesedetara daude, ezta? Eta horrekin batera baita ere, adibidez, emakume surflari izeneko ekimena baita ere, elkartea baita ere, parekidetasunaren alde eta surfean emakumen presentzia eta emakumen parte hartzea bultzatzen dutenak, eta beraiekin ere kolaboratzen dugu, ikuspuntu berdin horretatik, ez? Parekidetasunaren alde egiten duen edozin iniziatiba surfarekin lotuta dagoena, gure babesa dakalako, ez? Eta, bueno, hasieran aipatu dugu 25 urte betetze dituzuela, eta hau udal konzesio bat dela edo. Nola dago gaur egun? Gaur egun dago, konzesioarena, lagapenarena gaur egun dago, guk nahiko ez genuen puntu batean. Osa, esan nahi zut. 2000 urtean udalak azpiegiturak eman zizkigunean, eman ez utzi, ez? Eman ez dira gureak, azkenan instalazio hauek, azpiegitura hauek udaletxearena dira, herritar guztienak dira. Guri gestioa eman ziguten, eta 2000 urtetik aurrera egon dira hainbat momentu nun gestio hori berritu den, zenta, klaro, guri hau gestionatzeko aukera eman ziguten, beti akordio bidez egin da udaletxearekin, eta akordio horiek iraupen zehatz bat eukitzen dute. Azkenengo akordioa sinatu zen 2014an 10 urtetarako. 2024ko abenduaren 31ean bukatu zen akordioa, lagapena, eta guk horren jakitun 2024an ibili ginen udaletxearen atzetik akordioa berritzeko. Elkartia berritzeko, ikusteko zegoeratan aurkitzen ginen, eta udaletxeak zer egin nahi zuen, eta ze baldintzatan nahi zuen berritu akordioa, edo zehazki ze prozedimendu jarri nahi zuen abian akordio hori berritzeko. Eta 2024 kasi guztia udaletxearen atzetik ibili ginen, hori argitu nahian, eta gaur daguna oraindikan argitu ez deguna. Bai esan beharra dago, argitu beharra dago, udaletxearekin ez daukagula inolako arazorik, ez dugu inoiz inolako arazorik euki, hemen ikusten dezuten hemengo terraza hau eta gero baita elkartearen barruko azpiegitura guztie gestionatzen egon gera, eta ez dugu inoiz inolako arazorik euki. Akordioaren baitan udaletxearekin besteak beste adostuta dagoena da hemen gertatzen diren mantenimenduarekin lotuta dauzkaten historia guztiak gure ardura direla, eta beraz hemen ikusten dezuten guztia, terraza edo, hemen komun publikoare bai, ze akordioaren barruan komun publikoaren gestioare bai gure esku geratzen da, eta orduan hemen ikusten dezuten guztia, akordioa sinatu zenetikan udaletxearen parte hartzerik ez daka. Bai pintatu, bai konpondu, bai berriztu, bai aldatu, danak gure esku geratu da, eta dana behar izan denean guk egin dugu, eta udaletxea horrekin pozik, eta gure bai. Orduan alde horretatik ez dugu inoiz arazorik eduki. Baina bai ikusi duguna da, badagoela udaletxean beraien arteko nolabaiteko nahasmen bat, eta argi ez dakatela nola nahi duten lagapenaren kontu hori berritu. Eta guk gure esku zegoen guztia egin genuen, prozesu hori alik eta azkarren eta alik eta txukunen eta alik eta gardenen egiteko, baina azkenean erabakia udaletxearena da. Eta iritsi ginen puntu batetara, nun guk gure esku zegoen guztia egin, gehiago ezin genuen egin, eta udaletxeari adierazi genion, orain ardura beraiena dela, eta berai dagokiela planteatzea ze prozedimendu nahi duten abian jarri lagapena berritzeko. Guk zentzu horretan, soilik esan geniena zen, guretzako garrantzi handia edo lehentasuna daukala gardentasunak, azkenean azpiegitura publiko batzutaz hitz egiten ari gera eta lagapen prozesua martxan jarri baldin bada gainontzeko eremu guztietan gardentasuna ezinbestekoa dela. Eta gero udaletxea jartzen dituen baldintzen arabera egokituko dugula gure eskaintza edo egokituko dugula gure aldarrikapena. Ulertzen dugu azpiegitura publikoa direla enean ez digutela zergatik guri zuzenean eman behar, baina baita ere ulertzen dugu hemen 25 urte dara magula, 25 urte hauetan egin dugun gestioa oso txukuna izan dela, zerbitzu bat eskaintzen dugula ez bakarrik bazkideentzako, baizik eta baita ere hiritar guztientzako, ez bakarrik surf ikastaroen ikuspuntutik, baita ere udan jartzen dugun tabernaren ikuspuntutik, baita ere gestionatzen dugun komun publikoen ikuspuntutik, eta baita ere bultzatzen ditugun balora aurrerakoien ikuspuntutik pentsatzen dugulako hiritar guztien interesen aldekoa dela. Eta beraz, zalantzarik ez dakagu, hemen baldin badago norbait
espazio hau gestionatzeko baldintza txukuna dauzkana eta hautagai txukuna eta hautagai honena dela gu garela. Baina, bueno, beste norbaitek espazio honen alde egin nahi baldin badu, egin dezala eta udaletxea jartzen dituen baldintza horietan, saiatuko gara balantza gure alde desorekatzen, ez? Egia esan, espazio publikoen privatizazioa ikusita hiri hontan, bai portua, bai beste espazio batzuz, eta eta horrelakoak bezala, ostras, batean beldurtxo bat sartzen zaidala. Zuek nola zaintzen? Bueno, a ber, gu konfiantza konfiantza handia daukagu zentzu horretan, zesate izut, benetan diogu udaletxearekin harreman hona auki degula une oro, 25 urte dela mago, eta beti harreman hona, eta gainera udaletxeak ere behin baino gehiagotan aipatu dugu, gurekin ere oso gustora dagoela hemen, azkenean espazio honetan beste historia batzuk egon direnean, askoz gestio txarragoa egon dela, eta askoz buraustegi eman dizkiola udaletxeari, guk hau gestionatzen degunetikan udaletxeari inolako aratzorik ez diogu suposatu, eta gainera da erabilera positibo bat, erabilera on bat, ematen zaion espazio bat, erabilerarik ematen ez baldin bazaio, egongo litzatekena, zaborrez eta beste auskalo zer gauzaz beteta, ez? Orduan, udaletxea zentzu horretan, pozik gurekin. Gero kontua da, azkenean instituzio publiko batetaz ari garela, botere politikoa zari garela, botere politikoari dagokion horretan, gure inuxenteak ez gara, eta badakigu maila politikoan guri eskapatzen zaizkigu 1000 gauza egon daitezkela, 1000 interes egon daitezkela, eta momentu batean interes guzti horiek gure kaltetan izan daitezkela, naiz eta udaletxearekin harreman ona eduki. Eta beldurtxo puntu bat zentzorretan, dudik gabe, baina horregatik saiatzen ari gera, 25. urte horrena itzaki hartuta, gure elkartaren egitasmoa lau haizetara zabaltzen, eta gure mezua hiritar guztien belarritara, edo alik eta hiritar gehienenen belarritara iritsi dadila, gero horrelako egora baten aurkitzen baldin bagera, hiritar beraiek ere autu egokinatzen izan behar den argi eukitzeko, ezta? Hortan saiatuko geha ere, bai? Hortan saiatuko geha. Eta, jakin, imaginatu dezagun, kasualitatez ez norbaitek ez zuela esagutzen Groseko indarra, eta zuetaz gehiago jakin nahi duela, ez dakit zuekin nola jarri kontaktuan, zue webgunea, zuen sare soziala. Gurekin harremanetan jartzeko oso simplea, hemen bertan dakago elkartea, Hondartzan bertan, orduan udan goiz atxalde edukitzen dugu bulegoa irikita, beraz bertaratu nahi duenak, goizeko ordutegia buruz esango dizut, goizeko 10:00 ordu 2 laurden gutxi arte, eta atxaldean 3 laurden gutxitatik 6 arte. Udarako ordutegia, kainetik hasi eta hoixe eta guztu bukaera arte. Orduan alde batetik ofizinara bertaratu eta hortxe, eskura, eta gero beste alde batetik web horria ere hor interneten dago, eta guri elkarteak eskaintzen duen hori guztia eskura baita dago interneten, ezta? Min esker, Eneko, Groseko indarraren presidentea. Gustatzen zaizu etiketa? Ez gehiagi, eta gaina guain esan diatzula aprobetxatu nahi dut, komentatzeko, elkarte bat garen enean, azkenean zuzendaritza batzorde badakagu, eta zuzendaritza batzorde horretan hainbat figura eduki barritugu, bai alabai, legeak horrela diolako, ez da, presidente ordea, idazkaria eta gero juntakideak. Eta niri egokitu zai presidente izatea, baina belen aipatu dizudan bezala, guretzako oso garrantzitsua da baita ere elkarte dinamika indartsu bat mantentzea, eta isasontsu bat mantentzea, ze badaude hainbat negozio, hainbat denda, elkarte izaera edo elkarteak sortzen dituztenak, baina gero elkarte izaera edo elkarte dinamikarik ezakatenak, eta orduan, bai aipatu nahi genuena zen, gaur egun zoritxarrez, surfaren munduan iniziatiba pribatuak eta negozio pribatuek eta marka pribatuek indar handia dakatela, eta guk horren aurrean, bai balioan jarri nahi duguna dela da elkarteek daukaten bertute hori, ez? Azkenean Euskal Herrian gainera tradizio handi badaukagu eta kultura handi badaukagu, elkarteak antolatu eta elkarte dinamikak egotearena auzo eta herri guztietan, eta surfaren munduan guk hori bultzatu nahi dugu, ez? Eta gainera
azpimarratuz, elkarte benetan izaera indartsu bat daukagula, saiatzen garela egiten ditugun dinamika guztiak elkarlan eta adostasunan oinarritzen, eta, bueno, niri egokitu zen momentu honetan presidente izatea, baina kasualitate hutsa da, hemendikan denbora batea, beste norbait egongo da, eta azkenean gure indarra ez dago ez presidenteetan, ez norbanakoan, baizik eta talde izaeran, eta elkarte izaeran, eta auzolan, eta adostasun horretan, ez. Zorte hon, Eskerrik asko. Groseko indarrari, Laister ikusiko dugu elkar, Groseko jaietan, saiatuko gara podcasta bateatzen justo Grosenak zipotzen aurretikan, eta horrela jendea jakiten du zuen egitaragoaz, eta bar. Osondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko zei. Eta zuei guztiei, bakizue, hemen azpiko botoi guztiak sakatu eta hori dena. Hala, zaindu. Agur. Agur. Marruma kulturalak.